Zergatik hau da esatzea, zerbait txarraren duztu baita. Zergatik hau nahi zen gabanetan eta zen misu bat eman alizateko. Zergatik atera gara misisaren ondaren eduzuan dutzuta eta. Zergatik bizitara zuen horretan. Zergatik ez dugu baituzten ere iguara berkabetatzen egunean. Egunaren duzten bat zaitut horrek, zergatik jartik horra irartean mesatik ez ezin ikusikoa. Zenbat galdera dituzu eta gehienak gaitzen gabe. Zenbat amorru, zenbat asane, zenbat malko, zenbat neke, zenbat kilometro, zenbat ordu, zenbat gauza ziren motxila batean. Sakabanaketa, amami izkiz osaturiko izuzte eta pisintzua, zure motxilari izena ematen dira. Badakit, batzuetan ez duzula gire historia egiteko gogori, bekatzen zaituelako. Kotxe baten jakoan hainbestean dut egoteak asikatzen zaituelako. Zure lagunaren errepresentzen egotean nahiago duzulako. Hori dela badakit, indiaren errepresentzen zaidalako. Zu kotxeatu zoaz, eta zure motxilaren zamere agintzen zoa, baina lasera zena. Motxilarrak barro badaik kilometro guztiak ez dituzu orduenik egin. Zure amatxo eta zure aitatxo dagoen zulo hori kolorez betetzeko balio dute. Lokutorio durak maitasonez eta lerrotasunez betetzeko. Bertako bide gordinak xamurtzeko. Zure musu bakoitza, zure besarkada bakoitza, zure kontakizun bakoitza, zure begirada bakoitza, egun tristeak galdetzen dizkio. Ia bete animaleak azkar pasatzea laguntzen dio. Egoera zaila tokatzera komandatu baituzten, baina egoera horri ematen jakin izan dugu. Horri esker oso ondo ikasi dugu maite duguna defendatzen, maite dugunaren alde borrokatzen. Oso argi dugu distantzia zela nahiko direktiboa ikasteko, eta ia betero eramango dugula amatxo eta ikatxori gurekin batera irrikarra diteko. Zure indara eta zure beginen zugarriara, zoragarria zen baita. Muxo eta beste bat, amatxarekin etxeretan biziren irakti, ilarri eta izadirentzat. Eta guztiak inezko dut zertzua.
begira ikasi albizari pedagogiko lagunak dira. Espetxera eran zenean, gure lankera eta laguna da. Eta zua gaur okituzte beteko ditu, eta amonarekin usuz etorriko da gizitera, atxartana Valentzian 0 kilometrotara eutzita. Baina zure emana baikorra da ikasiko bezala, eta guk bizipoza daukago. Horregatik izango dugun guztientzat, ongizatea eta dagozkien eskubideak errespetatzea nahi dugu. Eta denok, leku duin bat izango dugu Euskal Herria egiten laguntzen ari gara. Horregatik etorri gara zuen motxila hori baikortasunez betetzen laguntzera. Musika morea sartu zirudikatu nahi dugu. Morea izango daukat familia, babesa, konfidantza. Ezitzaileen alderdietan maizuen zaintza izango ditu, ezen eta zen lagunduko diote. Horiarekin adiatuko dugu. Basuak ikasiren jolasa, alaitasuna eta jakinminare izango ditu, horretarako musika gorria. Bai, azkenik herritarren laguntza, elkartasuna eta heziketaren izango dituzua. Guztion artean ezita hasiko dugu, bizilagunentzat ikasi eta alkatera denok ezten dugulako eguneroko bizitzan, bizimoduan, gure balorekin, eguneroko jardunekin. Eta horrela denon artean, herri hobeagoa sortuko dugu, herri ekintzalea. Hori da behintzat ikasiko ametsa, nahia eta lana. Eta horregatik, holatzi lankideari esan nahi diogu zai gaudela, hori egiteko bat gureko gogotxu egingo duela, lan hori gurekin batera. Eta patxi atea eta hola zama, hemen zuarekin etxean nahi ditugu. Zorionak zua. Nire kasua motxilak pixua zen 5 urtenik ikasezan, eta egia gautieko edo motxila hori oso astuna bilakatzen dela. Zorionez, horietako ostira gerroitzen izaioetako batean aitak akorden pare batzuk erakutsi ziztean, horiekin kanto sortu ditu, eta nik uste kanto bakoitzen aurreko egizela atotzen edo aritzen zama hori. Eta gero zinez dora baina izango duzitzen. Mila eskerziak gaur laguntzen batean. Thank you.
Gloria